Gaur Gipuzkoako Foru Aldundiak aurrekontu irekiak ekimena aurkeztu nahi du. Herriz herri gabiltza, karpa batean eta 3 helburu nagusikin. Bat, Gipuzkoako Foru Aldundiaren diru lerroak zeintzuk diren jendeari adierazi. Hau da, zertan aritzen gea, egunero Gipuzkoako Foru Aldundian, zeintzuk dira gure plana, zeintzuk dira egitasmo nagusienak, eta zer nolako diru kopuruekin gabiltzan. Hori alde batetik. Bigarren, oraintxe da garaia, Gipuzkoako Foru Aldundian, departamentu guztiak ari gara, hurrengo urtera begira, planak, egitasmoak, inbertsioak zehazten. Eta nahi duguna da, herritarrekin partekatu zenbaki horiek, eta herritarrei eskatu beraien ideiak, proposamenak, ekimenak, zeintzuk diren horiek jaso, jakin zeintzuk diren, jaso, aintzat hartu, eta alden heinean aurrekontu proiektuan sartu. Eta gure 2. konpromisoa beraz da kontu emango dugula. Idei guztiak segurazki ezin dira burutu, batzuk gainera ez dira diputazioaren eskumenekoak, batzutan herrian egin beharrekoak, edo beste kasu batzutan gobernuaren eskumenak dira, baina jendeari esango diguna da zer sartzen dan, zerrez eta zergatik. Beraz, 3 helburu nagusi, informatu, ideiak jaso eta kontu eman. Eta hortarako gainera herritarrak 3 aukera izango dute. Bat, gaur bezala Azpeitin egin dugun bezala karpara etorri eta bertan ezagutu. Hortalako hemen lagun batzuk ditugu, informazio guzti hori helarazteko. Bigarrena, etxetara iritsi den eskurri hau bete eta helarazi, bai udaletxean entregatuz, edo bestela gaur, edo bestela diputazioare bilatzeko aukera badago. Eta 3. aukera da webgunera sartu, gipuzkoa.eus partaidetza, hor sartu ezkero, hor ere jendeak herritarrak ikusiko dute aukera dagoela. Eta guk hortaz aparte, Gipuzkoako lurraldeko eragile askorekin topaketa batzuk antolatu ditugu, herritarrekin ere topaketa batzuk antolatzen ari gara, eta gu nahi duguna da topaketa horietan, hitzaldi horietan, baita aurrez aurre iritzi horiek jasotzea, ezta? Eta gaur ere hementxe dauzkagu Azpeitia etorrita, auzoetako lagunak eta herritarrak ere. Beraz, aigea momentu hortan jasotzen. Orain dalako garaia, orain dalako diputazioan ere lehenengo urriko 15 egun hauetan egiten ditugulako, garatzen ditugulako aurrekontuak. Urria bukaeran onartzen du gobernu kontseiluak aurrekontu proiektua, eta gero ja abendu aldera onartzen dira aurrekontuak behin betiko. Alderdi guztiekin nola ez partekatuz eta idei berriak jasoaz. Eta hori da, gaurko gure asmoa, eta gonbidapena luzatu herritar guztiei helarazteko beraien idei eta proposamen berriak.